Seguimos adelante. Jarraituko dugu, orain beste mai inguru bat dugu. Laneratzeko enpresa, gizarte inklusiboago baterako profesionalak. Joana Arrebila izango da moderatzailea, gizatea Euskal Laneratzen enpresen elkarteko koordinatzailea eta arekin eta bere gonbidatuekin utziko zaituztet orain. No, egunon guztioi. Bueno, antes de nada... Egunon, eta lehenik eta behin, bertako lanbide eta enplegu departamentuari eskerrak eman dizkiet, gixenetako kongresoak ostatzat. Guretzat oso importante delako guk, ordezkatzen ditugun enpresak, intsertziorako enpresa hauek ordezkatzeko aukera emateagatik. Izan ere, enpresa hauek ezinbesteko zerekina betetzen dute gure gizartean, eta oraindik ere ez dira oso ezagunak. Horregatik garrantzitsua da hemen egotea eta daukagun tresna hau zuei agertzea. Ordu erdi dugu. Denbora laburra dugu, zer garen ikusteko, eta bertako gizarteratze enpresak zer diren adierazteko labur-labur. Ondoren, 3 profesionala izango ditugu gure artean, eta haiek adieraziko digute zer den haientzat gizarteratze enpresa batean lan egitea, eta zeintzuk diren enpresa mota hauek dauzkaten ezaugarriak. Bueno, hasteko gizatea hitz egingo dizuet. Bera da Euskadiko gizarteratze enpresen elkartea, sare bat osatzen dugu, eta geure helburu nagusia ekonomia solidarioago baten alde lan egitea da. Bertan bidezkoagoa eta inklusiboagoa den gizarte bat sortzeko. Hori gizarteratze enpresen bidez egiten dugu. Enpresa hauek gizarteratzeko tresna bat dira. Bazterketa egoera dauden pertsona hauek gizarteratzeko. Beren bizitzako ibilbidea edozein izan delarik ere, edo gertaerak edozein direlako, zaila egin zaie enplegu bat bilatzea, eta guk laguntzen digu laneratzen. 3 lan lerro nagusien ditugu. Eta lan lerroiek aurreko sareekin ere partekatu egiten ditugu. Horietako bat aitortza da. Gizarteratzeko enpresen aitortza bat egiten dugu, bai administrazio publikoan, instituzioen aurrean eta gizartean ere. Orokorrean saiatzen gara, ekosistema bat sortzen, eta inguru bideragarri bat sortzen. Bertan garapena izan dadin eta enpresa hauek indartu daitezen. Guren beste zereginetako bat, bertako enpresak garatzea da. Sektorea bera hobetu, indartu eta haziz joan dadin. Horretarako jarduera eta ekintza ezberdinak dauzkagu gure bazkideen artean. Jarduera batzuk gizarteratze enpresei zuzentzen zaizkie zuzenean, hor aukera nitxoiek identifikatzen ditugu, eta era berean enpresa horiek sortzen ditugu eta inguruak bilatzen ditugu eskualde ezberdinetan, non pertsona ezberdinak egongo diren pobrezian edota bazterkeria egoeran edota langabezia tasa altuak diren lekuan, eta haientzat baliabide mota hauek oso garrantzitsuak dira. Horrez gain badugu sektorea bera indartzeko beste lan lerro bat ere. Horretarako bertako bazkide entitateekin lan egiten dugu elkar ezagutza hobetzeko eta elkarrekin haziz joateko. Horrela, pixkanaka sektoren gero eta sendoago bat lortzen dugu eta profesionaltasunean igotzen dugu. Horrez gain badugu beste lerro bat ere, bertako gizarteratze enpresen arteko interkooperazioa elkar lan hori eta saretzea. Gizarte ekonomiako gainerako enpresekin lanean dihar dugu, Euskadi barruan, eta baita estatu eta Europa mailan ere, eta guztien artean, administrazio publikoaren laguntzaz ere, haiekin ere saretzen gara, baldin eta erakundearen helburu bera partekatzen badute. Gako batzuk emango dizkizuet, hemen daude zifra batzuk hor, gizatean 42 enpresa dauzkagu, hor 41 jartzen du, baina 42 enpresek osatzen dugu gizatea, Euskadiko 3 lurralde horietan, hor agertzen da zein den banaketa. Guk lana ematen diegu ia 1500 pertsonei, horietatik 872 bazterkeria egoeran daude. Eta, euren enplegagarritasuna hobetzeko bidean daude. Horien artean 54 emakumezkoak dira eta 46 gizonezkoak. Datu ekonomikoei dagokienez, gure enpresek 48 milioi terdi sortzen dituzte, eta
enpresa horietatik gure fakturaziotik datoz 36,4 milioi euro. Gainerakoa diru laguntzetatik heltzen zaigu. Xuek ere aipatu ditu lehen zein diren diru laguntza horiek izan ere pertsonei zerbitzu hori eskaintzen diogu, laguntza soziala eta enplegagarritasuna hobetzen diogu eta hori bultzatu ahal izateko diru laguntza batzuk jasotzen ditugu, baina gure diru sarreren zatirik handiena gure zerbitzu eta produktuen salmentatik dator, hau da, enpresaren jarduera ekonomikotik bertatik. Gizarteratze enpresak zer diren aipatuko dizuet. Izenak berak aipatzen den moduan, gu enpresak gara, beraz, enpresei aplikatzen zaizkien baldintza legal guztiak bete behar ditugu. Sozietateak izan daitezke, edota kooperatibak, edota lan sozietateak ere izan daitezke. Forma juridikoak ez du enpresa bera definitzen gu, enpresa gara eta zerbitzuak eskaintzen ditugu. Baina hori helburu jakin batekin egiten dugu. Bazterkeria egoeran dauden pertsona hori lagundu nahi dugu eta ohikoa den enplegu bat eskuratzen lagundu nahi dugu. Orain adierazteko izan laguntzen dugu. Gu ekonomia sozialaren parte gara. Eta guk jarduera ekonomiko bat egiten dugu pertsonen zerbitzura. Enpresa hauek hor daude, badaudelako gizartean pertsona batzuk zaurgarritasun egoeran daudenak, gizartetik urrunago eta enplegutik urrunago daudenak eta laguntza behar dutenak. Baina pertsona hauek halaber jarduera ekonomikoa sortzen dute, aberastasuna sortzen dute beren ingurunean eta konpromiso argi bat dute bertako gizartearekin, tokiko garapenarekin eta jasangarritasunarekin. Enpresa hauek jarduera ekonomikoak egiten dituzte sektore ezberdinetan. Hau da, enplegua sortu daiteken edozein sektoretan egiten dugu lan. Ez dago horretan bestelako baldintzarik, gero sakonduko dut horretan. Eta zein da gu definitzen gaituen helburu soziala? Zer definitzen gaitu gizarteratze enpresa gisa? Hemen esan beharko nizueke, bertan gizarteratzen lan egiten pertsona hauek normalan langabezian dauden pertsonak egoten dira, bazterkeria egoeran daude eta zailtasunak izaten dituzten ohiko lan merkatuan lan egin ahal izateko. Baina gure egiturak ere transitokoak dira, hau da, aldi baterakoak dira, guk pertsona horien enplegagarritasuna hobetu nahi dugu, gero pertsona horiek baldintza hobetan egon daitezen lan merkatu ohiko batera jotzeko eta bertan lanpostu bat lortu ahal izateko. Zein dira gizarteratze enpresek bete beharreko baldintzak? Lehenik eta behin, gizarteratze enpresen atzean, irabazi asmorik gabeko erakundeak daude. Azterkeria egoeran dauden pertsona horiekin lan egiten dugu eta ibilbide ezberdinak izan ditzakegu. Baina, zaurgarritasun egoeran dauden pertsona horiei laguntzen dugu. Zein beste ezaugarri betetzen dugu. Batetik, ez ditugu gure onurak edo etekinak banatzen horiek berriro enpresan bertan inbertitzen dira, bertako ekoizpen egiturako betuz edota postu gehiago sortuz. Gizarteratze enpresak garenaz, eta gizartetik edo lan mundutik urrunen dauden pertsonekin lan egiten dugunan baldintza bat dugu. Hau da, gure lanpostuen 50% eta 60% bitartean, gizarteratze eta lanetze prozesu egongo dira. Eta gehienez ere 3 urtez egongo dira pertsona hauek gurekin lanean. 3 urte horietan beren enplegagarritasuna hobetuko dugu eta hor bukatuko da gure zereginak gero lan mundura joan daitezen, ohiko lan mundura. Horrez gain, gure sektore eta jarduerak hauek dira. 75% zerbitzuetan diardu, izan daiteke ostalaritzan, merkataritzan, eta 10% industrian, 7,3% eraikuntzan, eta badira lehen sektora lan egiten duten beste 1% hori ere. Guk ibilbide pertsonalizatuak eskaintzen ditugu gure enpresetan, hau da, sektore ezberdinetan lan egiten dugu, bakoitzak bere erakunde mota edota bere antolaketa izango du, baina badugu puntu bat komunean. Guk laguntza soziala eskaintzen dugu. Gizarteratze eta laneratzeak antolatzen ditugu, baina zein dira haien ibilbide horien baldintzak, ordaindutako enplegu bat eskaintzen dugu, edozein enpresetan lan egingo balute bezala. Hau da, lanpostu bat eta soldatat eskaintzen dugu. Gero pertsona horri
lagunduko zaio formazioak eskainiz eta laguntza bat emanez. Eta horrez gain, kompetentzia profesional eta soziolaboralak ere eskaintzen dira. Hor, akonpainamentu bat egingo da, pertsona hauek trebatzeko, eta gerora, ohiko lan merkatura txertatu izateko. Horretarako, bi figura daude enpresan, bi zeregin berezi daude, batetik laguntza soziala, akonpainamentu soziala, eta bestea lan mundurako akonpainamentua edo laguntza. Orain gehiago zehaztuko ditut bi profil hauek. Jarduera sektore ezberdinetan lan egiten dugunez, enpresa bera edozein sektore delarik ere profil jakin batzuk edo bestatuk eskainiko ditu, baina badira postu batzuk komunak direnak. Aipatu dudan moduan, gure langileen zati handiena insertzioan dago, edota lan bideratze edo lan mundurako txertaketa horretan daude. Lanbidetik datoz, hitzarmen bat sinatuta dute, laneratze horretarako, eta legeak regulatzen dituen baldintza batzuk bete behar dituzte. Horrez gain, badugu egiturazko beste plantilla bat ere. Ezinbestekoa da, egiturazko lanpostu hauek izatea, enpresa guztietan daude gerenteak, edota ekoizpen teknikariak, haiek dira, benetan ekoizpenaren arduradunak, eta gero adieraziko dituzten diren arduradun horien ezaugarriak beti ere, orientazio soziala izan behar dutelako badira, teknikariak ere, eta badago bestetik ere administrazioan dutenek eta ekoizpenan egiten duten pertsonak ere. Pertsona hauek guztiek ezaugarri bat behar dute komunean, profesional bikainak izateaz gain, esate baterako, ingenieriak izango dira, industrian behar dute, eta ingenieri izatetik haratago, orientazio sozial bat izan behar dute. Pertsona hauek bertako beste pertsona batzuen enplegagarritasuna hobetzen lan egin behar dute. Eta hori ezinbestekoa da. Gure enpresa guztietan lan egin behar dute, gizarte enpresetan, eta hori diferentzial bat edo plus bat da guretzat. Eta ezinbestekoa da, ezaugarri hau mantentzea postu guztietan. Hemen dituzue, gure profilek bete beharreko baldintzak, 3 profilak banatuta agertzen dira, baina lehendik ere aipatu dudan moduan denek badute aldagai komun bat, da profesionalunak izan behar dute beren lan eremu horretan, hau da, ostalaritza lan egiten badute, sukaldari bikainak izango dira, edo eraikuntzan lan egiten badute, kapataz bikainak izango dira, eta baina horretatik haratago, profil horretatik haratago, behar dute laguntza behar duten pertsona hauekin, akonpainamentu duten pertsona hauekin lan egiteko gaitasuna. También en todas las empresas hay un perfil que es común a todas, que es el personal. Horrez gain badago beste profil bat komuna dena, teknikaria, akonpainamenturako edo laguntza teknikari bat izango da, eta pertsona horiek bermatuko dute, ibilbide horretan zehar, ibilbide hori betetzen dela, normalean pertsona hauek psikologoak, hezitzaile sozialak, edo eta integrazio teknikariak izan ohi dira, ibilbide hori bermatzen dutenak izango direlako. Eta hauek daude gizarteratze enpresa guztietan. Hau guztia hobeto azalduko digute 3 enpresa ezberdinetatik datozen urrengo 3 profesional hauek. Orain oholtzara igotzeko gonbita luzatuko diet, lehenik Sergio Bravo izango dugu gurekin. Bera da eskuz esku enpresako gerentea. Berak negozio munduko gradua dauka, eta 2010etik enpresetan eta administrazioetan lan egin du, baina 2021etik aurrera gizarte ekonomian hasi da lanean eta gizarte enpresetan hasi da lanean. Eta eskuz esku enpresako gerentea da orain, ongi etorri. Horrez gain, Alarne Palazin ere izango dugu gure artean, bera goi mailako gradua egin du analisia eta kontrol kimikoan. Bere ibilbidean zehar, enpresa ezberdinetan lan egin du, zeregin ezberdinetan, laborategiko teknikari izan da, formatzaile ere bai, eta 2018an hasi zen gizarte enpresa batean lanean. Sokairen, bera ekoizpen teknikari gaisa hasi zen, baina azken urteetan bertako gerente bihurtu da. Ongi etorri, Alasne? Eta gurekin dugu Adrian Cid ere. Bera, enpresa bateko gizarteratze laguntzailea da, psikologian
lizentziatua da, Emausen egiten du lan, eta 15 urte baino gehiago dihardu lanean bertako eguneko zentroetan eta beste zentro askotan. Gaur egun, bertako Emaus Gipuzkoako gizarteratze enpresako teknikaria da. Horrez gain, ekoizpen teknikariare izan da. Besterik ez, ongi etorri denoi, atsegin handia da zuek hemen izatea. Eta hasi egingo dugu, mai inguru oso denbora gutxi dugu, egia esan behar badut. Lehenik eta behin, labur-labur eskatuko dizuet zeuen burua aurkezteko eta zuen enpresa aurkezteko. Ni hasiko naiz. Ni eskuz esku enpresatik nator, Bilbon gaude. Eta guk zerbitzuak eskaintzen ditugu batez ere 3 lanetan, bata tailerra, metala, altzairugintza, obrak eta diseinua lan egiten dugu. Eta bertako gazteei, bertako pertsonei laguntzen diegu lan munduan sartzen. Ohiko enpresa batean sartzeko prest ez dauden pertsona horiei, gremio txiki hauetan lan egiten irakatsi edo laguntzen diegu alazne naiz. Jonek epatu duen moduan 2018an hasi nintzen Sokairen lanean garbitzeko enpresa bat da, eta ekimen sozialeko kooperatiba bat ere bada. 2018an ekoizpen teknikari gisa hasi nintzen Sokairen lanean eta hainbat jarduera egiten ditugu, ezberdin garbiketa sektoreko zeregin ezberdinak betetzen ditugu, ohiko enpresen moduan, eta besteak beste, gu ere saiatzen gara aukera hau eskaintzen, bertan laneratzen moduan arazoa dituzten pertsona horiei, eta ibilbide horretan, 3 urteko ibilbide horretan parte hartzen duten pertsonak hartzen ditugu. Adrian naiz, Emaus Gipuzkoan egiten dut lan, guk bertako, erabilitako edo eta bigarren eskuko objektuak saltzen ditugu, bertako ekoizpen teknikari gisa hasi nintzen, eta pertsona hauei beren ibilbide horretan laguntzen hasi nintzen, beren lanpostuetan, eta orain gizarteratzeko teknikaria naiz, eta orain pertsona horren prozesu global osoa ikusten dut bere ibilbide osoan, eta duen parte hartzea ere aztertzen dut gure jarduera barruan. Oso ongi, eskerrik asko. Esan dugu, gizarteratze enpresek bereizgarri bat dutela. Gu pertsonen gizarteratze eta laneratze eta lan egiten dugu, batez ere zailtasun handien bazkaten pertsona horiei laguntzen digu, eta hori oso esanguratsua da, gure enpresaren egunerokotasunan egiten dugunaren zate handi bat da, zerbitzuak eskaintzetik haratago, edotan produktuak ekoiztetik haratago bereizgarri hori izan ohi dugu. 3 egin duzue lan aurretik beste enpresa mota batzuetan, gizarte ekonomiakoak edo ekonomia sozialekoak ziren enpresetan. Ze bereizgarri ikusten duzue eta zer azpimarratuko zenukete zuen lanean? Ni hasiko naiz. Ohiko enpresekiko dugun bereizgarria da, hemen sarritan aipatu den hori. Gure asmoa ez da irabazi asmo bat, irabazi asmorik gabeko helburuak dauzkagu, eta helburu ekonomiko hori alde batera uzten dugunean sarritan pertsonak izan horietan bazter uzten dira, baina gure kasuan pertsona erdigunean dugu, haientzat egiten dugu lan, eta haiekin beraz ezberdintasuna erabatekoa da. Gure egunerokotasunean lanean involukratzeko daukagun modua bera ere ezberdina da, hau da, etengabe gogoan dugu pertsona, bere egoera, zerk ekarri duen ona, eta beste egoera batzuetan hori ez ditzateke kontuan hartuko. Ohiko enpresa batean ez da kontuan hartzen, sarritan pertsonak zenbaki izatera pasatzen dira eta existitzari uzten diote. Guretzat pertsona da erdigunean dagoena, ezinbestekoa dena, eta hori da benetako bereizgarria. Involukrazio handia dagolako pertsona horrekiko, egunerokotasun laguntzen diogu hor daude, eta gu haientzat ari gara lanean. Nik ere, oraintxe, eta aurreko mailan ere aipatu dena komentatuz, ekintzailetasuna hitz egin da, aurreko maien guruetan, eta egia da gurean ez dugu, enpresa bera edo proiektua ez da gurea, baina sinisten dugu proiektu horretan, eta sineste horrek laguntzen digu gure lana ondo egiten. Gu ere proiektuaren kide sentitzen gara, ez da gurea proiektua, baina ezinbestekoa da, gure egunerokotasuna da proiektua, horretan sinisten dugu, eta hor konpromiso handia dago, ez da? Azkenan, alderdi ekonomikoa ez da ahaztu behar, lan egiten dugulako horretarako, eta ekoiztu ere egin behar da. Bestela ez genugulako funtzionatuko.
baina azken batean proiektuan sinistea ezinbestekoa da. Bai, nik ere horixe esango nuke, gizarteratze enpresak pertsonak gaitzeko tresna bat gara. Pertsonak gaitu behar ditugu momentu jakinetan, non? Egoera ezberdinengatik, egoera zailengatik aurrera egiteko arazoak dituzten eta hor gaude gizarteratze enpresok. Eta, guk egiten dugun jarduera horretatik pasatzen direnean, guk akonpainamentu hori eskaintzen dugu, eta hor gaude profesionalok babesa eskaintzen diegu, eta ibilbide horretan behar dutena eskaintzen saiatzen gara, beren gaitasunak gara ditzaten. Eta hemen, arreta jarri nahiko nuke pertsonetan. Izan ere, pertsona guztiok hainbat gaitasun ditugu. Eta gizarteratze enpresek eskaintzen duten ezberdintasun hori da gai garela, detektatzeko gaitasun horiek eta potentzialitate osoa emateko gai gara. Bai, hemen esandakoari beste ekarpen bat egitearren aipatu, sarritan, pertsona horiek ikusten ditugu animikoki nahiko baxu. Ordura arte behar bada etzaielako eman aukera, behar duten aukera hori. Eta guk, bazterrean egon diren pertsona horiek aukera bat eskainen nahi izaten diegu. Hirurok oso profil ezberdinetatik zatozten, prestakuntza ezberdinei jaso duzue, baina gizarteratze enpresetara iritsi zarete, modu ezberdinetan, hori bai. Adrian eta Alasne, zuek gizarteratze enpresa batean postu ezberdinetan egin dugu, ekoizpen teknikari izan zarete, eta Alasne bere kasuan orain gerentea da, eta Adrian orain, gizarteratzeko eta laneratzeko teknikari postua betetzen ari da. Sergio, zure kasuan? Ezberdina da, etzenuen gizarte enpresekin aurretik esperientziarik. Nola iritsi zarete gizarteratze enpresa hauetara? Hemen ikaslasko ditugu publikoan, eta behar badazuek unibertsitatean zendetela, edo eta zuen prestakuntza zentroetan, aipatu dizuete inoiz ekonomia soziala, eta pentsatu duzue inoiz gizonetako enpresa batean amaituko zenutenik, bertan pertsonekiko konpromiso handia dago, eta, zuentzat lankide dira, baina jentzat ari zarete lanean, ze bereizgarri, ze alde positiboa aipatuko zenukete, nire kasuan, nire esperientzia eta nire prestakuntzan, nekien, zeudela gizarteratzeko enpresaiak, baina ez nekien zein zeregin garatzen zuten, eta, kolektibo ezberdinekin egin dut lan, desgaitasun duten pertsonekin, adin txikikoekin, eta iruditzen zait, enpresa hau erabat ezberdina dela, eta lehendik ere esan dudan moduan, tresna oso baliagarria da. Eta ongi erabilita ezinbestekoa da pertsona horiek bultzada hori emateko eta lan mundura bideratzeko. Eta, maila profesionalean oso aberasgarria da hor egotea, pertsona horiekin egotea eta onena atera ahal izatea. Nik ez nituen gizarteratze enpresak ezagutzen aurrez. Egia da, nire azken aldian, formatzaile gisa, trebatzaile gisa egin nuen azken aldian, egia da, bazterkeria arrisku antzeko kolektiboekin lan egin nuela, baina ez nuen enpresa bere ezagutzen. Eta uste dut, pasatzen zitzaidala gizarteko beste askori pasatzen zaiena. Nahaztu egiten dut zer den gizarteratze enpresa hori edota insertziorako administrazio instituzional hori, eta kokatzea kosta egiten zitzaidan. Baina, aukera sortu zitzaidan, eskaintza bat ikusi nuen, eta hiekin hasi nintzen lanean, ordura arte nik ez nuen ezagutzen. Nire kasu ere oso antzekoa da, nik unibertsitatean ez nuen gizarteratze enpresen berri jaso. Ni notaritza batetik nentorren, 10 urtez ikasi eta lan egin nuen notaritza batean, eta pertsona batek aurkeztu zidan proiektua, esan zidan zeintzen aukera, eta pixkanaka, bertan txertatuta, bertan eskuz lanean amaitu dut. Adrian, zure kasuan, zuk profil soziala duzu, zure lana barkatu akonpainamentua da, baina Alasne eta Sergieren kasuan zuek gerente postua betetzen duzu orain, eta kontuan hartu beharko duzu zuek ere, enpresa horrek ekonomikoki jasangarri izaten jarraitzen duela, baina era berean helburu sozial bat duzuela,
eta helburu hori, ibilbide hori trazatzea dela, zuek pertsona horientzat lan egiten duzue. Zuen egunerokotasunean nola bateratzen dituzu horiek eta zer suposatzen du horrek zuen egunerokotasun horretan? Iruditzen zait hau plus bat dela, gehigarri bat da, ekstra bat, zailtasun ekstra bat. Izan ere, egunerokotasunean beste enpresenkiko lehiakortasun hori dugu, enpresa bat gehiago gara, lehia dago, baina badugu plus sozial hori, pertsonekin egiten dugu lan, egoera zaldean, edo zerbertasun egoeran duen pertsona horiekin egiten dugu lan, haien gana bolkatzen gara beren enplegagarritasuna sustatzeko, eta lehen ere aipatu duzu moduan, 3 urtez egiten dugu lan gehienez, behin ibilbide hori amaitu eta gaikuntza hori, prestakuntza hori bukatzen denean, gure helburua ez da gurekin geratzea. Ohiko enpresa batera bideratu nahi ditugu, beraz etengabeko gurpile horretan murgiluta gaude, berriro hasi behar dugu hutsetik, gure esperientzia eskaini behar dugu, gure ezagutza guztiak eskaini behar dizkigu pertsona horri aurrera atera dadin, eta hori da, gehigarri hori dugu. Enpresa bat gehiago gara, gure ohiko zereginak ditugu, baina alderdi soziala dugu. Eta bestetik, ohiko merkatuan lehiatzeko alderdi zail hori ere badugu. Bai, iruditzen zait horrek ere asebete egiten gaituela. Egunerokotasunean ere etxera itzultzen garenan ikusten dugu, nire kasuan behintzat, eskuz eskuko kasuan ikusi dugu sarritan gizarte bazterkeria egoeran zaudela, kalean zaudela, pertsona hauek guk alojamendu eskaini aldiegu eta prestakuntza bat. Beste hainbat pertsonentzat ohikoak diren kasuak izan ohi dira, baina behar bada ez dauzkate pertsona guztiek ez dauzkate, eta guretzat oso asebetegarria da, eguna bukatu eta ikusta, pertsona hori atera bide bat eman diegula, laguntza bat eman diegula, horrek ez du preziorik. Adrian, zure kasuan, zu gizarte lanetik zatoz, adin txikikoekin lan egin duzu, harrera pixuetan lan egin duzu, eta orain, sartu zara ekoizpen mundu batean, eta hor, interbentzio sozialeko lan bat egin behar duzu, baina ekoizpen munduarekin lotuta. Zer esan diezagukezu horren inguruan? Nire esperientzia profesionalean, jatorrean, ekoizpen munduan ere lan egin izan dut, badaukat horrekiko esperientziarik, baina niretzat hau, erabat ezberdina da, lehen ere aipatu dut, esku hartze psikosoziala kontuan hartuta beste maila batez hitz egiten ari gara, izan ere inguru produktibo batean lan egiten dugu, eta testu inguru honek dagoeneko pertsonaten garapena bermatzen du hainbat aspektutan, baldin eta akonpainamentu egokia egiten bazaio. Horregatik iruditzen zait, bi alderdi horiek batzeak errealitate benetan ahaltsu bat agertzen duela, pertsona hauek pasa daitezen egoera batetik bestera. Denbora gutxi dugula kontuan izanik, azken galdera bat egingo dizuet, edo azken hitz bat eskatuko dizuet, esaldi bat, hemengo publikoa animatzeko, hemen dauden gazteak anima daitezen, beren ibilbide profesionala intserziorako enpresa batean abiatzeko. Zer esango zeniekete? Nola animatuko zenituzkete? Nik esan dezakedena da, benetan egiten dugunean sinisten badute eta sinetsita badaude helburu sozial horretan eta horretan sinisten badute, uste dut gizarteratze enpresok oso sektore zabala dugula. Eta iruditzen zait, haiek ere talentu hori, duten talentu hori erakutsi dezaketela gure gizarteratze enpresetan. Eta enpresa hauek aukera ezinbestekoa eskainiko diete euren lana egiteko eta aipatzen dugun plus horrekin gainera. Izango dute, alde personal hori eta asebetetasun hori. Como ha dicho... Pixka bat Borjako iztean esan duenaren arira. Desarrollarnos Pertsona guztiok behar dugu gure garapen pertsonal hori eta gure bideagin, baina pertsona batzuentzat edo pertsona ugarirentzat momentu batzuetan gertatzen dena da, erori egiten direla eta behar dutela laguntza lehenengo urrats horiek emateko, eta hor gaude laneratze enpresak, eta egia esan bada oso gogo betetzailea zer egin horretan parte hartu ahal izatea. Hala iruditzen zaitez, gizarte ekonomiaren gaia eta laneratze enpresa batean egoteak beteago sentiarazten zaitu, oso betegarria da, ez?
eta askotan zuk zeuk jakin ez zenekizien gauza asko ezagutu ditzakezu. Baukagu minutu bat, ezaki galderaren bat dagoen, hemen gaudela aprobetxatuta. No vemos nada desde aquí. Ez dugu zer ikusten hemendik, No. Ez, ederki. Ez badago, beste galderarik, nik bai nahiko nukela aukera baliatu, gogorarazteko informazio gehiago nahi baduzue, egesen estandat dugulak, gizatari buruzko informazioa duzue, eta bertan ikusi ahal izango duzue zer egiten dugun, zer enpresa ditugun sarean, eta gonbidatzen zaituztegu ere estanda duten enpresetara gerturatzeko 12 eta 13 daude, Peñascal taldekoak, ingurumenekoak eta Maus Fundazio Sozialekoa ere. Bertan informazio gehiago emango dizue, eta azalduko dizue zertan ari diren, ze profil profesional bilatzen dituzten beren enpresetan besterik gabe. Eskerrik asko, Arrian, Alazne, Sergio, gurekin egotegatik. Eskerrik asko. Vamos por allí. Gracias.